Luciana de Takaiku, mesedez. Luciana de Takaiku. Ez da, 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 ez da,
eso de forma. Realmente a todos, Kaiko está luchando, luchando está Kaiko. Liga, Bizian, Castelo y Lago de Macon Escoetan. Hortzen datoz, Sestau Arrak eta Lutxanak aurraulariak Sestau aurretik. Eta aprobetsatuko dugu, botien kadete mailako azken denborak emoteko aurreko txandetan. Itxosoko ama, ber, sortzi, hogeta zei amase, 8, 26, 16. Deustua, 7, 58, 91. Txaspi, berrogeta mazortzi, larrogeta maika. Eta, itxosoko ama, ber, sortzi, hogeta mazortzi, irurogeta bederatzi, 8, 38, 69. Urrengo txandako azken denporak botiletan kadete maian Bermio B, Saspio, eta Magos, Iruro, eta Bos, 7-35-65. Deustu D, Saspio, eta Masurtzi, Berro, eta Bi, 7-38-42. Irugarren, Ondarru, ora, Irugarren kadete, parkatu. Ondarru, A, Saspi, Berro, eta Malau, 0 lau, 7-54-04. Lutxana A, Saspi, hogeta 6, berrogeta maika, 7-26-51. Urrengo txanda, Arkote, Saspi, hogeta 2, irurogeta mairu, 7-22-73. El Antxobe A, Saspi, hogeta amabi, berrogeta mazazpi, 7-32-57. Deustu C, Saspi, hogeta mairu, hogeta Saspi, 7-33-27. Santurtzi A, Saspi, Berrogei, Ogeta B, 7-40-22. Gogara, gerora, bihotzak, ungitu zoa, garo handi. Seguroko denporak, Kaiku, Saspi, Berrogeta, Emeretzi, 7-59, Lutxende, Sorti, 0-2, 8-0-5. Gabeko
Lehenengoan arkote B, lehen kaletik, bigarren kaletik Izuntza B, hirugarren kaletik Portugalete B, laugarren kaletik Izuntza A, mesedez, horreratu urtekerara. Hortxedo Azleian, Arkote B, Portugalete B, eta Izuntza A. Eta Gazte Mailako, emakumezkoen azken denporak, Kaiku, Amar, Ugeta Emeretzi, Larogeta Amalau, 10, 39, 94, Lutxana, Amar, Berrogeta Sortzi, 0, Bederatzi, 10, 48, 09. Orain, Arraunean, Arkote B lehen kaletik, hirugarrenetik Portugalete B, laugarren kaletik Izuntza A.
Hementxe datoz Gazte Mailako lehen txandako hiru ontziek Arko TV, Portugalete B eta Izuntza Arrazoren bat egon da kanpoko ziababan ezin dugu denporak emon Hementxe datoz Lekeitiarrak, Portugaletekoak eta Printziarrak Izuntza lehenengo postua, nabarmen ganera Hortze datoz Lekeitiarrak Bigarren ziabogaren bila Adoa Izuntza Hementxe dator Arkote, Benkaleti eta Portugalete Hirugarren postua lortzen du Arkote Hementxe dator Portugalete kontzia Bigarren ziabogia egitera duaz Betu gano Bero, beti eskapa da bide Mesedez, ontzi hori urten estropa da ere muti Garaipen eurentzako Gazte Mailako lehenengo txandan Izuntza Izuntza ba Izuntza dintza Amen Come on, come on, come on, come on!
galduko. Hementxe dator Arkote kontzia, txalo bero bat pentsiko motigentzako Arkote. Eta animo portugaletarentza. Ez dago hartzi. Ez dago hartzi. Ez dago hartzi. Ez dago hartzi. Jose Pero a Portugal este del chato para Portugal Azkin arraukadak, ba! Amaitu da lehenengo txandea Juvenil mailako modalitatea Urrengoan, Bermio A, urreratu, mesedez Urtekerara, Bermio A, lehen kaletik Bigarren kaletik, Kaiku Hirugarren kaletik, Portugalete A Laugarren kaletik, Bermio Venga, dal mio. Hala, venga, mo. Buserra. Un segundo. Euskia kurtzen du goian, gailurretako elurra, uarkada jauzten ibarrera, geldi gaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza, urratu dezaken argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak, gorririk ikus dezagun egia, argiz beterik burua. Batez goxe dira bueno, ez gara gua setu. Batino lotu diteino, ez gara libre izango. Bakoitxak urraturik berea, denon artean geurea. Eten gabe gabiltza baltzen, gizatasunari bidea. Inorez inor menpekorikan, norbere buruan jabe, herri guztio bat egin ikan, ez gabiltzero gabe. Isuntza A, 9, 18, 90, 8, 9, 18, 88. Bigarren Arkote B, 10, 0, 5, 92. 10, 0, 5, 92. Eta irugarren Portugalete B, 10, 20, 17, 32. 10, 37, 32. Kontu de bato zena. Eta lehen ziagoko temporak txanda honetan, Bermio A, bi amairu, dos, treze. Tigarren, Portugalete A, bi emeretzi, dos, diecinueve. Irugarren, Kaiku, bi, hogeta bi, dos, veintidós. Eta laugarren, Bermio B, bi, hogeta iru, dos, veintitrés. Echale, horretik, gante el bate. Xabue. Thank you.
hementxe datoz, bigarren zialugaren bila, Bermio A, Kaiku Portugaletea eta Bermio B. Bien eskiak uste da. Gogoratu bizar amar terdietan hasiko dela batel jardunaldia. Bermio A, Ziabogea, egitera lehenengo kaletik, bigarren Portugaletea. Venga, Mutini, venga, Mutini, para cierto. Venga. Bigarren zelugako denporak, Bermio A, lau, errogei, 4.40. Bigarren, Portugalete A, lau, berrogeta amaika, 4.51. Hirugarren Bermio B, lau, berrogeta emeretzi, 4.59. Eta laugarren Kaiku, bost, 0-3. Lilurarik ez dago itzultzerik, egun atean dago aize hotza dakar, ez da izango beste goizerik. Egun atean dago aize hotza dakar, ez da izango beste goizerik. Trompatzerik ez, bizitza ez da uskeria, edan ase arte beretik ez da aski izango, galtzer zaudelarik. Edan ase arte beretik ez da aski izango, galtzer zaudelarik. Konsolatzerik ez, denbora ez da luzea, ustelak lurpera bizitza damdiena, galtzea litzake galtzea dena. Ustelak lurpera bizitza damdiena, galtzea litzake galtzea dena. La ra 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 la ra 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 la ra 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 la ra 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 la ra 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 la ra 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 la ra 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 la ra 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 la ra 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 la ra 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 ra. Eta Ziabogako denporak honako honek dira. Bermio A, 7:13. Hirugarren Ziabogako denporak. 7:13, Bermio A. Bigarren, Portugalete A, 7:30, 7:30. Hirugarren Bermio B, 7:40, 7:40, laugarren Kaiku, 7:49, 7:49. Vamos a ver. Vamos a ver.
zuten para un jari. Bai. Beste bueno, legien esakiles. Hemen txedator azken txampan, herriko Montzia, Hermioa, garaipen garbia, lortuko dabe, urtze datoz. Azken arrankadak emoten. Hermioa, azken arrankadak, Hermioa, ba! Bola txartu, Ementxe dator Portugalete, bigarren postuan, hirugarren Bermio B, eta laugarren Kaiku. Venga mutile, venga! Alpa Portu! Hortxe dator Bermioko bigarren untzia, azken arrankadak emote, ba Bermio eta Kaiku. Hementxe dator. Hortxe Kaiku. Azken arraunka da Kaiku rentza, txalo bat eurentzako be, ba Kaiku. Eta gaurko jardunaldiari amaiera emoteko azken estropada falta da Gaztien gizonezkoen mailan, Deustu be, Deustua, Arkotea eta Zierbena. Zalgo, txaldaz, azkenengo estropadan, Deustu Kontzeri, Deustu B, Deustu B, Deustu Arkote, eta Zierbena laugarren kaleti. Hauzeka, gaur arratzalde horretako, azken estropadeak abizar, amarte erdietan, hasiko da usta bere, kasu honetan, sortzigarren jardunaldia. Eta aurreko txandako azken denporak Bermio A 9 minutu 35 segundo 99.95 Portugalete A 10.02 42 52 Bermio B 10.13 13.99 Eta laugarren Kaiku 10.27 63 Zarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai hautsartatikan uste gabean noiz baigina den guer nahi eta horrela bizitzen gera sortuz ta sortuz gure aukera atxedenik hartu gabe lana eginaz goaz aurrera kate horretan denok batera gogor kiloturi gaude gizonak badu inguru latz bat menperatzeko premia burruka hortan bizi da eta hori du eta lehen zerroko denporak Arkote A, bi amar, dos diez bigarren Zierbena A, bi amaika, dos onze enomarren Deustu A, bi amalau, dos katorze eta laugarren Deustu B, bi amabost, dos quinto Ege berriak noiz baiter ditu Hortan jokatuz bizia Gizonen lana
jakintza dugu ezagutu zaldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan zartzea, eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea. Ezaren gudaz baietza sortuz, ukazioa legaitza tartuz, beti aurrea joatera. Ez da dukana kongi oidaki, elkitzea. Lehenengo postuan barkote basurdena ustuzakudale deustu eta deustu erogazia gara geratu egitea ziagoa horrein musikini geratzen jakin azelako lehena Gizonen lana jakintza dugu ezagutu zaldatzea, naturarekin bat izan eta harremanetan zartzea. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak, urruka hortan iraungo duten zuaitzardaska gazteak. Beren aukeren jaberaikiz, ta erortzean berriro jaikiz, ibiltzen joanen direnak gertakizunen indarta argiz, gure ametsak arrazoi garbiz egiztatuko dutenak. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten zugaitzardaska gazteak. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten zuaitzardaska gazteak. Gu sortu ginen enbor beretik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo duten zuaitzardaska gazteak.
Saski 0-2, Saite 0-2, Siervena A, Saski 0-4, Siete 0-4, Deustu A, Saski 0-8, Siete 0-8, Eta laugarren Deustu B, Saski 0-9, Siete 0-9. Eta Deustuko ontzibiak iaia batera helmugaratu dira. Eskerrik asko, ona etorri sarien guztiz hori, eta gogoratu bizar, amar terdietan hasiko dela estropada.